Kaixo artistak, ongietorri Euskal Zaleon txokora, non serieak, aplikazioak, web orriak eta beste kontu interesgarriak euskeraz topatu nahi ditugun. Eta gaurkoa da, hiru kluba zer den azaltzea. Eta batez ere, hiru klubak eukitako web orria eta YouTubeko kanala. Beraz, ikus dezagun web orria. Ez dakit hiru kluba ezagutzen duzuen, baina hiru kluba EITB-ko, EITB3 kanaleko programa bata, bere bideoekin, marrazki bizidunekin, eta beste kontu interesgarriekin, adibidez sukaldaritza programak, eskulanak ere egiteko, dantzak, horrene kanta dantzak daude, eta bar luze bat. Orduan hemen ikusten duzue, Enekantak, 3. denboraldia, Txak Planet, Argiren erronka, Entzun ipuin txiki soinu haundi, da hemen justo Enekantak atalean agertutako batzu, adibidez hemen pandatxo agertzen da, baina hori gero, hiru kluba YouTubeko kanalean esango dizuet. Oraintxe bertan batez ere erakutsi nahi dizuedana da, zenbat marrazki bizidun desberdin dauden. Eta espaduzue aukera, EITB-en zuzenean ikusteko, hemen jartzeko. Begiratu, klik egingo dut hemen, marrazki bizidunak. Eta hortxe, gure kasuan, lehen hezkuntzan, batez ere ditugu. 5 eta 7 urte artean, eta besteak, 8 urte baino gehiagokoentzat. Bai? Hor 4., 5., 6. mailan. Beraz, ikus ditzagun batzu, 5 eta 7 urte artean. Adibidez, irukiak, agian ezagutzen dituze, baina txoritxo batek esan dit, gormiti piloa gustatzen zaizuela. Hor, klikatu behar duzue, eta behin klikatuta, kapitulu asko agertzen dira. Hemen agertzen da zer den gormiti, eta batez ere, kapitulu bakoitzean zer dagoen. Eta hauze da, elestarren gudua. Klikatzen duzue, eta ikusten da. Baina nik ez dut jarriko bestela, ez dakit copyrighta agertuko den. No atzera, marrazki bizidunak berriro. Beste bat. Adibidez, itxastun heroiak, animalien detektibeak. Beitu zenbat bideo. Ez bakarrik hemen, gezi honetan klikatuta gehiago agertzen dira. Beste baten bat. Zein aukeratuko dut. Mike Miragarria. Oso barregarria da. Baina, dinot, bakoitzak aukeratzea berea, beitu zenbat dauden, Mike Miragarria. Hortxere dago. Pilo bat kapitulu daude. Zuk aukeratu. Eta behin aukeratuta. Kenduko du bazpada. Eta, aurrezkuntzako nebarrebaren bat baldin baduzue, hemen ere, txiki-txikitxoentzako batzuk daude. Eta ea nahiko nagusi baldin bazaude, agian, 8 urte baino gehiagokoentzat ere, interesgarri egingo zaizu, ezta? Eman begirada bat. Gero gauza gehiago daude, baina gaur, marrazki bizidunen kontuan zentratuko naiz, Eta honekin batera, jakin dezazuela, hiru klubak bere YouTubeko kanala daukala. Orduan hemen egiten du aurkezpena, baina behitu, egunero, duela egun bat, duela 2 egun, pilo bat bideo igotzen ari dira. Eta ez hori bakarrik. Gero, erreprodukzio zerrendaka ordenatuta daude. Orduan, aprobetxatu. Ziurrazki, oraintxe bertan erakutsi dizkizuedan gehienak, hementxe ordenatuago agertzen dira, haiek jarritakoak. Orduan, aprobetxatu. Pilo bat daudelako. Eta horrela, entretenituta ibiliko zara, gauza berri batzuk ikasiko dituzu, eta interesgarriena, gure inguruko aktore eta aktresak
entzungo dituzu, ezagutuko dituzu, da gure inguruko gauza interesgarri batzuk. Ikusiko dugu baten hementxe? Adibidez, itsasoko arrainekin abestia. Horren barruan, gure itsasoko arrainak agertuko dira. Edo beste bat, hortxe uste dut eskulan baten bat agertzen dela. Baina, agian ordenatuta erreproduzio zerrendetan, eskulanak agertzen dira. Non zaude, ze aurreko gunean ikusita, beste orden bat zeukaten, baina ordena behin eta berriro aldatzen dute. Beno, ziur nago, zuek topatuko duzuela. Baietz, behitu karaokeak eta guzti daude, Aprobetxatuko duzue? Ea datozen egun honetan, gehiago azalduko dizuet, Beste bat arte eta disfrutatu.